Bueno, aurreratu bezala, itxira emateko beti egin izan dugu ekitaldi artistiko kulturalen bat, eta gaur artista kulto bat, ekarri dugu. Kultoko artista ere bai. Esan indarrak eta ahozkotasunak lotura handia dulako, eta ahozkotasunak lotura handia durekin, eta hortan, badalako norbait, Oto, Jose Luis Otamendi. Oantxe, 40 minutuko saioa edo emango digu, eta besteik gabe, eskerrik asko, baizko esateatik eta aurrera. Bueno. Kaixo, egun hon, eta hori besterik gabe komentako dizuet pihitin bat nondik nora Aritza Zurmendik karri nauen ona, proposatu zidan oantxe hilabete inguru edo, emanaldi bat prestatzeko aukera edo eman zidan. Ez dekien, nondik heldu aipatu zizkidalako hori, esan indarra eta adierazkortasuna, eta nik uzen hortik apartean txean gerazitekela nik eskain dezakena, baina azkenean errezera jo nuen, neuke hainbeste urtetan, 46 urteia argitaratzen hasi nintzen da, hori, handik eta mendik, itxitean, pitean, hartu testu batzuk, eta alako gain begiratu, azkar bat edo, azkarra nahiko luzien gozaizu, baina, tira, harina nahiko nukena, eman, hori da. Gustatzen zait gehienetan horrelako horik ez ditu da asko ematen, baina, tira, izenburu bat jartzea eta horre bine nintzen, haundi nahikeria, haundiz orduen likina eta orduen zikina eta holako gauza egin. Baina azkenean geotestuei begira zine izenean ikusi dut betiko hildo eta nabilela eta mundua eta jendea gehiago dala. Eta askotan agertzen zaizkidalako kontzeptuek jendea, mundua. Eta estilo aldetik ahozkora ekarrita, esan nahi dut edo esanera ekarrita, errepika, konturatuko zarete, errepika dela baliabide nagusietako bat, gero nitasunaren marka oso nabaria, naiz lehen persona hori pluralera ere amaten, ikusiko duzute seguru asko, urtean joanean, pixkanaka gu horretarare gehiago joan izan zaidala, eta gero, saiatu naiz bi partetan edo banatzen neuretzat, eta zuek ez dakit reparatuko diozuen, kontua da hasierako poemak askoz kontzeptualagoa direla askotan, oso laburrak, irakurtzeko, esan nahi dut, paperetik edo pantailatik edo nahi dan lekutik irakurtzeko behar bada egokiagoak, orduan gutxitxo sartzen saiatu naiz hortik, zuek ez hilturatzeadik sobera, eta gerora, pikin bat, zango nuke 1985, hogeita bat mendeari begira, poesia molde diskursiboagoak, narratiboagoak, pixkat nagusitzen direla, behaz, bai perpaus luzeagoak, bai poema luzeagoak, hizkuntzaren aldetik ere uste dut ez dakit, begirada zabalago bat, eta euskalkien da ekarpenen bat beste lanen baten behar da ikusiko da. Zer esango du tira, nik uste hasieran hitz gutxiregin asko esateko gogoak hartu ninduela ni ere pentsatzen dut hasieratan askori gertatzen zaien antzera, eta gerora aldiz hitz askorekin gutxi esateko joera nagusitu zitzaidala, edo horretara konformatzen ikasi nuela, alegia partikularretik begiratzen hasi, eta hortik fokoa edo kamera zabaltzen joan, eta espero izanik trascendentzi maila bat izan dezakela, alegia partikularra, ez universal, baina bintzate interes zabalagoko bihurtzeko alegina. Kontua da, nire idazteko eran, nik gehienetan idazten dut aldudana, ez nahi dudana. Orduan, inoizeo behin edo tarteka
pikin bat horbiltze dela, onartu beharko dut, nahi nuen horretara, baina gehienetan, xamar biltzen naiz, baina tira, zer egingo dugu ba, esan, behin apustu hori egin ezkio, oso konforme nago eta gustora. Tira, besteik gabe, hasi egingo naiz, eta hasiko naiz lehenengo liburuko poematxon bat edo beste irakurriz. Egun sentibiluzia zuen izena, lehenengo liburuarek, 1980koa, pentsa. Eta, bueno, hor ikusiko duzue, lehen aipatu dudan bezala, zera ez, oso laburrean eman daudela testuak, egitura oso minimoak direla, trinkotasun nabarmen xamarra dutela, eta esango nuke, orokorrean kontzeptu batera, ekarrita literaturaren autonomiaren aldeko autua edo apustua edo garai hartan garrantzitsua zala ordun hasi ginen askorentzat. Beste tasunetatik eta altzan libreena, altzan puruena egin nahi genuen poesia. Pentsatuz, mundu berri baten sartzen ginela, noski, dana zaizu berri, eta hor nahi duzu zeure nortasun edo nor baten zakua betetzen hasi, ez da, nolabait. Hortik, lehenena irakurriko dizudana Maite zaitu dalako du izena, eta, hauxe da. Lirikotasuna nik uste baita ere konstante badala, konturatuko zaite, baina tira, Maite zaitu dalako. Maite zaitu dalako amets egin dut, burdinazko ostoetatik zintzilikatu. Zure gana amildu naiz, gure maitasuna euritanta delako. Maite zaitu dalako sortu egin dut, nakarezko izarditan irristatu. Zati izan naiz, gure maitasuna euritanta delako. Maite zaitu dalako uste, sinesten dut, dakit, gure maitasuna euritanta dela. Horrelako gauza txikiak, garai hortan, hartzen zidaten lekua eta gogoa batez ere. Handik urte batzuetara, Zainetan Murrailak, tartean beste liburu bat atera nuen, baina ez dut hortik aukeratu testurik, pikin bat labur egitearen lehenengo atal hau ez, eta soberanek agarri gerta ez dakizuen. Bigarrengo bat hartu dut Zainetan Murrailak 1987ko liburua da, hemen ere poesia labur minimoak neurri aldetik, eta batzuetan hau ez edan ikuste kontzeptualagoak edo gai larriak, eriotza, danetan ere eriotza, maitasuna, edertasuna, eta horrelakoak dabizkit ez da. Horra aipatzekoa iruditzen zait bestetik, olako testu xistrin xamarak itxuraz, hartu eta kanturako jauzia egiten badute, suertez, norbaitek zehatzen duelako, orduan adierazkortasun mailan ere nik uste beste koska bat gora edo aldamenea, baina mugitu egiten dela. Orduan, hau horietako bat, eta Hildira du izena, eta 8 lerro ditu. Hildira arrosaz eginiko esiak, esku epelik gabe, Hildira ene gerrateko zaldiak. Zaldunik gabe, Hildira ametsak. Orain, denbora kristalezkoa da. Geroismoen eragina, garbi dago irudien aldetik eta surrealismoa, barbada espresionismoa ere, bai itzindartsuak eta irudi espero gabeak edo tarteka bilatzen genituela, nik uste dut. Ia jauzi bat egingo dut beste 3 urtekoa, Poza eta Gero liburura eta jarriko gara 1980an. Tira, denborak harrapatu behar gaitu, akordatzerako. Hemen itsasoan sartu ditut eskuak barkatu, du izena zera, testu honek. Tira, nahi gabe ere uste dut lirikotasunak baduela alde politiko bat, orain lotxari gabe onartzen da dena dala politika, ez? Nik uste garai baten etzan hain errez ametitzen, baina begira, eren egun Gandiagaren irakortzen ibili gara taldean, gure herrian, eta poema baten hasieran dio, ni politikoa naiz, baina naiz edozein arbola baino politikoago.
Ni uste, polita dela, pixkate desmitifikatzeko baita ere, ez, politikaren alderdi hori. Eta hemen antzera, herria aipatzen dut, baina berez herria aipatzeak badu nola edo karga sozial, edo epiko, edo bindikaziora, edo salaketara jo dezakena. Baina nik hemen uste dut nahiko modu xaloan edo aipatzen dudala herria. Tira. Honela. Itxasoan sartu ditut eskuak gure herriaz pentsatzeko, oztasunez. Takaioak odei jaten ari ziren triste. Eta gogoetak joan zaizkit lagunen altzora urrazpian, tapozaren zipristinek. Jaiki egin naiz gure herrian ibiltzeko, eta grisa aurkitu dut zure Espainetan pena, eta morea odola jendearen bihotzean aratonat ezin irten. Banku batean jarrita, ez dakit zeri begira, faroletan hil eta hil tximeletak, artxintxar batzuk zenbatzen mila bider. Ilunpetan, izarbeltzak ziruditen gure eskuek. Tira. Uste dut, poza eta gerok markatu zuela nire jardun bidean mugarria edo muga bat, eta handik atzeako liburuetan eta lanetan bestelako gauza batzu gintzat ageri direla. Ez dakit krisia, aldaketa premia zen eta krisi batek joko ninduen, eta uste dut gerora behiratuta gintzat arriskoan nengoela isiltzeko, ez da bat ere grabea, baina hori bide bat agortu eta zer esan gauza berdintsua esango espanun edo era berdintsuan, zer esanik ezoten nuen topauko kezka hori banuen, eta suertez, inguruan, bai Susako lagunak, batik bat liburonei begira lur bat zure minari torri zen, eta Inigo Aranbarriren laguntasuna, eta geneukan giroak asko lagundu zian. Eta gero bizitzak noski. Egin behar du kontu, testu ingurua pixkat azaltzeatik lur bat zure minari 95ean atera genuen, eta batetik Europa gerran dago, Balkanak eta batez ere Bosnia-Herzegovina odolusten ari zen, etxean aurra azten ari ginen, ikastolaren auziak bete-betean harrapatu gintuen gure baiaran, Urola Azpeitian, hain justu. Eta gatazka zibila oso gertutik bizitza egokitu zitzaigun gatazka, kako txartean izan da gatazka txikia, baina gatazka giroa bai. Eta esan gabe hauxe, bestetik gatazka politikoaren atzeoi alori hortxe zela beti, ez da. Aurrerantzean edo gai sozialek asko munta handiago hartuko dute, gai politikoak eta sozialak modu esplizituagoan azaltzen aleginduko naiz. Lehen apuntatu zerbait kontzeptuak luze eta zabalago azaldu nahiko ditut, eta atze aurre gehiagorekin, diskursoa ez dakit landuago edo pixkate toles gehiagorekin agertuz. Eta erakutsi nahiko dut edo bagarela barrutik arrakalatutako komunitate baten parte, kontraesanak, minak, ageri xamarrean jartzen edo gehienetan aleginduko naiz. Kanpoko etxaigoa gutxi ez eta etxe barruan ere nahi gabe bezala handitzen zaizkigula, hori ere nabaritu nahiko dut, ez da. Orduan, esan dizudana joera narratiboak espazioa hartuko du eta horrek badakar baita ere lirikatik epikara edo alde sozial hori politikoa pixka bat horrek badakar anpatzea ez. Tira, irakorriko dizuet liburu honetatik, pare bat irakorriko ditut, Ustutako herriak irakorriko dizuet aurrena. Lur bat zure minari 1985. Etorriko zarete Ustutako herriak hartzera, eta kaleen izenari erreparatuta
omendu egingo gaituzue. Esango duzue erratu egin garela, baina erkidego borondatea aitortuko diguzue zeuen ohar kuadernoetan. Etorriko zarete eta erreten bazterretan botatako giltza sortak batuko dituzue. Azmarkak bilatu inoiz guk maite izandako gorputzetan. Eta jabetza agiriak berritu. Jabe berriak izango dituzte aurrerantzean, zorriek eta egunsentiak. Poliziak zainduko ditu gure poemak. Aspaldiko ereserkiei, aspaldiko mintzairari lotuko dizkiezue zeuen gogoak, arima setiatuak. Etorriko zarete eta mendigain elurtuak miatuko dituzue, zorionetik iesi mugalari izuturik badenentz. Eta esango duzue, aurkituko dugu bake hitzarmenak egoki zeinek idatzia. Bihotza izango da estraina jalgigo zaigun maitasunitza. Aitorpen sakona eta libertate tolesgarria espondetan gordetako eskutitzek murgildua. Etorriko zarete eta kanposantuan ezarriko dugu azken gotorlekua. Begiriko fusilek idazmakina totelen pare tekleatuko dute zuen bizkarrezurren kontra. Beste dozein sasoitan baino arrotzago mintzoko atzaizkizue, hilarrietako zenbaki bikoitietarik. Eta esango duzue, mende hartu ditugu, amaitu da belaunaldi hori, hilak defenditzearen idazten zuten barren. Eta zerraldoen talaietarik begiztatuko dugu baiarak keetan. Eta ezer gabe, min erre bategaz, suari emandako geure etxeetarantz, jaitsiko gara. Ez dakit hemen zardabe aurreratu bat ez nintzen nahi aurre ikusten, baina tira, orain begiratuta izanlik hori ere. Bueno. Erregistro pikin bat liriko batetara etorrita, talaia galduak aukeratu dut bigarren testua liburu honetatik. Epika prekario eta akastun batetik lirika humanoago bat erdiestea ere izan daiteke jomuga edo helburu. Ia dena kolokan dagoela dirudi, gaur egun hori izatea ez dakit gaizki hartzen muga izan leke, karo, gauzak ez dira askoiko hobetu, tira, baina, bueno, orduan ere gauzak oso kolokan ikusten ziren, esan dugu Europa nola zegoen, geure herriare etzebilen oso bapo, eta ezer seguririk ez da, baina albezala eremu intimoan eta publikoan izan nahi dugun horri zutik eusteko moduen bila genbiltzan, ez da. Eta, hoxe, berriz ere poema narratibo eta diskursibo xamarrak kontraesan batzuk eta agerian jarriz, eta itxurazko talkak sortuz baita ere, dialektika horren bidez aurrera egiteko motorra piztu nahian. Talaia galduak bi. Maite zaitu dela badiot, min eman nahi dizut. Iritsi garela dirudi, hilkintza laizterra maituko da. Arrotz egingo zaigu etxea eta maite dudana idatziko dut orduan. Kale honen beste aldean zer dago. Zuketanik ez dugu berdin sufritzen. Nigandik urrun lehartu dira zure zainak. Zugandik urrun maiztu nire adiskidantzak. Tartean, basamortuak dagoz, demokraziak dagoz, herri karestatuak. Ibaiko erdokatan itoek besoaz seinalatzen dizkidate arrotutako hiri sarrerak, zubi altxagarriak. Ez daukat armarik zehazkan eskutatzeko. Askatasun itxustu bat besterik ez, bantustan atzendu bat besterik ez. Zein banderaren pean bataiatuko dugu maitasuna bigarrenez. Zein uretan, zein aitzarriren bila. Proklama eder bat kopiatuko dut, zure ireki guztietan irakurri bako txatalak ageri dira. Gagozana gagoz. Gurean ez da soldadu ez ezagunik, ez handizkako askatasunik. Erraz dira desartikulatzen nire sentimentuak. Min eman nahi dizut poema bateko trintxera estalgarritik. Espaldutako arbolen etorbidea dauzkat, zeru bat.
Gaue zureztatzen den futbol zelai bat bezalakoa eta usteko karguak. Gaizki egiten ditut zubiak, gaizki idazten dizut. Gaizki maite zaitut, bakealdi egoskabe honetan. Zamaketariak, okinak, koldarra gagozanak. Ibaia garbitzeko heldu den idortearen zain, ikasiko dut magalean zure soina nola batu, bizkarrera nola ekarri. Isiltzen banaiz, iduriko du minik ez dela hemen. Zorionaren piketeak jabetu direla lantoki guztiez, muino guztiez, kaleez. Eta nik min eman edizut maite zaitu danean. Tira, olako kontuak. Gero hor, utxune handi bat etorri zen, utxunea esatete argitaratzeari begira. 1985-etik 2007 arte beste libururik, poema libururik ez duen argitaratu, baina bizirik geunden eta suertatzen ziren jende aurrean eta gauzak egiteko aukerak, eta hor ez da oso ezaguna, baina, bueno, topatzen dudan, bai. Mantzen, 1988an egin zen alako montaje bat dena lamrotuta ikustot edo zera Michel Zahasketa preso zegoen 20 urte betetzetik hartu, orduan denbora gehien zeramana zen, eta bai antzerki, musika, poesiaz eta antolatu zen zera batez, saio batzuk egin ziren, eta, bueno, emanaldi desente egin genitun. Eta horko testu bat kartzea iruditu zait, aurrekoaren airean datorrela esango nuke, baina tira, 3 urte geroago testu bat, askotan entzungoz dana da tira, gaurkoai zerbait zera ematatik ez, ikutu berezia edo, bueno. Zurezkoa da zeru nabarrau, hiltzeak ditu josita. Euria dakar. Ibai ondotik nabil, zaharrek eta umeek hartua dute ingurua. Argitasun itxua darie etxeei arratzean. Etorriko dira sasoi hobeak, baina ez ditugu geurekin ekarri. Arro baten negarrak egin dio ies leio altu bati. Euria dakar. Etxeko sukaldetik bezala begiratzen diot jendeari kalean. Gaur ezer gertatzen ez zaion munduaren erdiarekin lerratu naiz. Gaur ezer gertatzen ez den munduaren erdi-erdian suertatu naiz. Behe barruetako hormak izerditan dira, eta garai batean beti ondoan genuen zu eroso eta lirikoa galdu zen inoiz argitu gabeko modu ilun batean. Mekanika hutsa baina ez du ematen bizitzeak askotan, baldintza tekniko soiletara errenditzea, inertzia kontua. Eta egoer deritzogu euritanten jauste bakan horri, heltzear den nekaitzaren albiste da, aldaketa baten aurrerapena, eta aterpe bila hasten da jendea. Usain errea zabaldu du asfaltuak. Nire bihotza gordean da txingorra hasi duenean, nire bihotza gordean da bakartu garenerako. Falta direnak ditugu berriro gogoan, eta une batez baino ez dirudi, urak ibaian gora egin duela. Euriak behetik gora zerua bustitzera egin duela, kontraeran. Baina bertsio ofizialik sinesten ez duen herri batekoa naiz. Eta tarte horretan, lur bat zure minari desenteko bustualdia ekarri zidan, egin batean, baina hori, mende berriarekin bateatzu, olako plaketa batzuk eta susanatea ziren, eta horietako bat zen poema politikoak edo hori bat poema txoko, liburuxka bat. Eta hortik ere, garai, ez dakit, nahasi horren lekuko moduan amaituko ez den mendea edo, 20. mendetik gentozen, eta justu estreinatzen ari ginen mende berria, eta balako irakurketa simple bat aurreko mendearena esan dezagun. Amaituko ez den mendea. Amaituko ez den mende batetik gatoz.
soldaduen mendea izan da. Etxe orotako sukaldeak eta apalak garai ikurrez beteak daude. Batalla bat da maitasun bakoitza. Jada arerioak ez dakusa arerioaren begira da. Auzo ilun bat besterik ez, odei ertza. Eta lehertzen diren argiak urrunean. Bakardabe kalkulatu bat zoriona bezala. Desolazioari izen handia jartzeko joera. Bide galduetan ibaika doan jendea nora ezean. Sekula amaituko ez den mende batean bizi gara. Maitaleak ezin du bere malkoetara bildu. Beti dago norbait zelatan. Harri bat, putzu bat. Horren esperoan zen soro bat besarkatzera egingo du. Xeraz mintzoko zaio ekaitzari. Eta negu minean gela hotz batean biluztuko da, beragatik eta dagoeneko maite ezin duten haien guztiengatik. Amaituko ez den mende batean biziko gara beti. Amaituko ez den mundu batean. Tira, rima zaila, mende eta mundu, baina bueno, tira, agizue, markagarri bekigu. Ia, urrena etorriko da erlojuen mekanika, 2007 urtean, eta nik uste funtzioan aldaketa oso handirik ez dakarrela, izatekotan ere, eguneroko bizimoduei eta gauza gertaera xumeagoi behar bada, pixu gehiago edo onartzea. Naiz da, beste joera bat ere eserkierako mantra bat hartu eta behin da berriz errepika baliatuz, horrelakoak ere, gero eta gehiago agertuko dira eta bat sartuko dizuet. Irakurriko dut Beheko haizea izeneko testua, aurrena. Beheko haizea guxatu ditu bero sargoriak bailaran. Leioak zabalik ditu jendeak, eta astiro dator arratsaldea errepidean gora. Supermerkatutik bueltan, oker begiratu dit kalean Andre batek. Indarkeria mota oro gaitzespen ez duen ari batekoa naiz. Poltsa horian berakatza, sagardoa eta patezatia kulunkatu ditut etxeraino. Bokartak hilda daude hozkailuan. Beti nahiko nuke erosketa poltsa batekin ibiltzea, hori izan bedi nire kondena neure barruko no man's landean. Guztiaren lekuko izateko grina eta beranduegi otezabiltzan beldurra elkar joka. Eta aito egiten nau horrek boladatan. Ez goseak edo aterperik ezak jendea itotzen duenean, arnasa ondarrez betetzeko beste baizik. Ez dago dena zertan idatzi. Atza luzatuta, aur bat kosta aldera doazen ibilgailuak zenbatzen ari da bankari baten arretaz. Tresna indartsua da zenbaketa, zuhaitzak, pertsonak, hegazkinak konta daitezke. Saminaren eta pozaren konpasari antzeman. Gauzak ulertzea eta gauzekin bat egitea, gauzengandik urruntzarekin bereiztu. Behin, beti gogoan izango zaitu dela agindu nizula uste dut. Andre batek oker begiratu dit, eta negu arrapiztuak jazarri nau sukalderaino. Sagardoa freskatzen jarri dut, jaiotzatiko hiltzailearen marka daramat soinean, eta ezin dut arrainu zain hau kendu eskuetatik. Beste giro batekoa, esan dizuet, bai alako zera, ere eserki kutsukoa edo mundua izenekoa irakurri nahi dizuet orain. Liburu berekoa, erlojuen mekanikatik hartuta. Gu munduarena gara, baina mundua ez da gurea. Gu euriarena gara, jendearena gara, baina mundua ez da gurea. Munduak baditu bazterrak maitatzeko eta desmaitatzeko, kale arte eta egunak, etxe jasogarriak, zelai izoztuak, errepide argiztatuak gauean, munduarenak dira. Naiz munduan bizi, naiz mundua gugan bizi aldi batez,
mundua ez da gurea. Denok gara munduarenak. Batzuetan ematen du munduak baduela jabea. Esaten dugu badela gure mundu bat. Gurea ez delako defenditzen dugun mundua. Gurea izan ez dadin defenditzen duguna. Denbora eman zaigu bizilekoa bilatzeko, baina ezin dugu ase bizitzeko denbora batekin. Denborak abegi egiten digu, ontzia egiten diogu egokitu zaigun aldiari. Gero sarritan kausa ederren izenean mundua eizatu, lotu, geure egin nahi izaten dugu, eta gauzak okertu egiten dira zeharo. Mundua ez baita gurea. Defenditu egiten ditugu munduko eremu eta esparruak, jendeak izan alditzan nork bere denbora eta aukerak. Sintaxi ulergarri bat. Ibaiek ehuntzen dute itsasoa, baina hitzetan mamitzen da mundua, jendea eta gauzenganako begirune eske. Gu munduan bizi gara. Mundua gugan bizi da aldi batez. Esitu gabeko euria, giltzatu gabeko jendea. Gu mundu gara, baina mundua ez da gurea. Beste 7 urte pasako dira, eta Kapital Publikoa izeneko liburu argitaratu nuen 2014an. Hemen ere kontu larriak eta dira nagusi, baina tira. Topatu dut hasierako poema bat, uste dut, ez dakit antzemangoan, en fin, beste porro txiki bat izango litzake, baina, bueno, ironia, uste xamar batek edo ikututa bat horrela, testu hau, autoparodia, kontraesanak eta kontraesanez josi eta modu bihurri xamar batean osatu nahi izan nuena. Atlantikoaren aurrean du izena. Atlantikoaren aurrean. Lasai gero kontu serioagoak eta hartuko ditut berriz. Bueno, hau atxeden txiki bat besterik ez da. Eta oso txikia. Nik diot orogenesia eta fotosintesia baino garrantzitsuagoa dela zure agineko mina. Nik diot ez daukadala eskubiderik neuretzat edozein pertsonari dagokiona baino eskatzeko. Nik diot inoren izena zaintzeko egin dezakedan guztia egiten ez badut, txango ustela izango dela mundualdi hau, olatu bat zerbait hobearen esperantza igatzen porrot unibertsalaren itsasoan. Nik diot, usainak, zauriak, pentsamentuak, lekukoak direla importanteak, inorekin zer banatua izateko, zerbait kontatzeko ulu gertuegien itzalpeko gauetan. Nik diot, maitasunak duela muntabeinena, eta mende erdi joan zaidala birundaka hori zer den ikasterako. Nik diot, sentimentu kontrajarrien desordena honetan, gertaeren norabide eta larderia orokorraren aitzinean, gogailuak egin edo asmatu eta amore ez ematea dela funtsezkoena. Ez amiltzea konstelazioen isiltasunaren azpian, erioren mehatxu handi nahiak entzuten, minutu bakar bat ere ez galtzea. Nik diot, jainkorik ez izatearen bakardadea, eraman gaitza bezain ederra dela ia beti. Nik diot, zure Espainian ukitu batengatik nagoela hemen, ez dakit zenbat milioi jenderen artean. Nik diot, ez garela kukuak geure izena soilik kantatzeko. Tira, egoari kantua da, noski, ez, en fin, kukutzat geure burua hartuta, en fin. Bueno, banidadea da gizue, oso lagun gaiztoa da. Bueno. Eta liburu beretik, baita ere etxeko kontuetara eta gertuko zeretara etorriko nintzen. Izazue kontu 2014a, alde batetik, etak borroka armatu utzi zuen, aldi itxaropen handiko bati lotuko batzezkio, baina bestetik memoriaren maztian sartu gara eta nondik atera ere ez dakigu oso ondo. Eta horrek ere sortzen dizkigu hori
errelato zera, dontsu horren ertzak eta hasi zitzaizkigun azkurak eta sortzen, eta hortik ere dezente du zera ez, sorta honek. Baina, oin etxeko kontuetara, urtemuga, gauza itxuosiagoetara nator, urtemuga. Gaur 15 urte lurrean zuloa egin eta eita sartu genuen. Gero lurra berdindu eta arrezkero gainean bizi gara. Ez ginen aurrenak izan, ez gara bakarrak. Seguru gauza konpontzitezkeela beste modu batera, baina ez genuen jakin nola. Milioika jende bizi da gure antzera maiz larri, inoiz ez axola edo pozik, gurasoen hilobiaren gainean. Denok maite dugu bakea eta edertasuna. Seguru, gauzak konpontzitezkela beste modu batera, eta ez genuen jakin nola. Gaur 15 urte, lurrean zuloa egin eta aita sartu genuen, baina ahaztu egin zitzaigun haren ondasunak lurperatzea. Eta beste 5 urteko tarte baten ondoren, Disoluzio Agiriak poema liburua argitaratu genuen, eta pentsatzen dut neurri baten azkeneko biliburuetan, ez dakite bagizute azkenean errelatoarena, norbeak goizero bere buruai egin behar dion ekarpena izaten da, ez, jaiki eta horrengo badu, askotan behintzat. Orduan, engainoa edo ez, kontua da, baleagarri, makulu bezala behintzat, gertatzen zaigula askotan. Orduan, uste dut alde intimoago bat, lantzen aritu oten naizen azkeneko 2 lanetan, Disoluzio Agiriak eta gero Landuran, baina tira, ez nago seguru irudipena da, gehien bat. Orduan, horrei helduko diot, eta hemen bada lehenengo poema, Disoluzio Agiriakekoa, da non, eta gaur egun hori ere lasai esaten dugu, daukagun segurtasun modurik gertuena, eta ez dakit modan uste badaula, geure gorputza da, ez da? Dano gorputzaz izketan hasi geha, eta mateu ointxeia hor erendigu erra daugula, dana hortxe, erabakidu hor gertatzen dela, baina tira. Baina, gure uinak ez dela hitzen gara ez, bola batan, moduak, ni ere harrapau nahu bete-betean. Orduan, baixe, gorputzak ematen dizkigun zerak, segurantziak dira sendoen edo bizi ditugunak, oneako eta txarrerako, ez da? Eta hori egiaztatzetik abiatzen dira erabaki eta autu asko nola ez. Sarri ordea nahiko modu basikoan, eta itxuraz estilo trauskil xamarrean, hemen bezala hori adieraztera ere, jartzen gara. Non du izena testu honek. Naiz hemendik apartatu, barkatu, ezin naiz hemendik apartatu, ezin dut beste inora. Behaketarako, zalantzarako, beldurra errak abidakidan barruan, historia aztertu eta zuzentzeko, berresteko. Adikor izan zein giza korridorea geratzen minutuen zimurrak aztatzeko. Zoko bat bilatu arrazoiari, egiteko eta sentitzeko. Eta hori guztia, hemen beste inon ezin dut. Nire egunen horri hautsietan beste inor aurkitzeko, borroka egiteko, maitatzeko, ezin dut beste inora. Gorputz hau daukat, besterik ez. Lurralde urtetsu hau, ez beste ezer. Tira, eta Landurara iritsi gara, hartu arnasa, eta tira, ez dugu asko luzatuko eta saioa. Arrazoiak izeneko testua ekarri dut, harinera jo nahiko nuke azken aldera, baina Landurak badu baita ere bere karga, eta nik uste pandemiak hor naita ez arrasto sakon xamarra utzi zuela, eta horregatik naiz borondatez xe izan nahi larrira joko dut berriro ere, edo larri xamarrera behintzat. Horun hasiera honekin emango diot azkeneko sortatxo honi.
ikusiko duzute kontrakoen arteko talka, kezka eta zalantzean ukenduen igutzia, eta hoxe, lokatza artean, baina arrazoiketaren kurpiloiek nola ala, aurrera egin nahian topauko ditugu. Arrazoiak. Inon badenik ez dakit gure sasoi hau garbitzeko makina. Ez dakit posible den inor etxerik gabeko historia batera kondenatzea. Badagoela diogu, baina gero ez da izaten jakirik denontzat. Nahikoa badela diogu eta gero ez daukagu denok arnasteko beharbesteko airea. Esklabotza zikin estalien gainean jasoa dago ni bizi naizen kalea. Hildako umeek zehaskatzen dute etzaten naizen ohea. Mugatua da nire maitasunaren edukiera, irismena, joa. Ezin ditut neurri berberean deitoratu krimenak oro eta goretsi amodio guztiak. Batzuk badira amodioak, lixibak nola, erretzen dizkizutenak begiak, girela. Krimen batzuk aldiz, itxutzeraino argitzen didate oraindik gauminetako hortzia. Ez dakit inoiz jaulkiko den nire bihotzetik ogia eta izdoia. Ez dakit inoiz lortuko dugun justiziazko haize bat orokorra. Horrelak hori gertatzen bada ordea, ez gara honik aterako denak. Odolez zikinduta daude izarrak, teilatuak, elurraren erroak. Inor gutxik esaten du, baina nork ez daki zauri eta mutilazioen txitxiaz daudela eginak planetak. Eta geure barroan ditugu gauzak aldatzeko ekaia, palankak, piezak. Makina bat makina. Gu geu suntxipen eta amodio masiboko makinak ez gara ba. Badagoela diogu, baina gero ez da izaten maitasunik denontzat. Giza arrazoiengatik maite dut bizi naizen sasoia. Giza arrazoiengatik bati bat. Tira. Ari gara, azkenera hurbiltzen, gehienetan, liburuetan da azkeneko testua, gustatzen neuri behintzat hori, agurrarekin batera, datorrenari begira edo jartzea zertxo bai behintzat, zer egituren bat, argitasun printzaren bat, zabaldu ez da. Eta testu hau logika, izenarekin liburuko azkena da. Logika. Irudikatzen ditut narraska sugeak nire gainean. Iritsien naizen garai batera naramatela gauza txiki importanteen ondoan. Esku hauek ukitu zuten minutu diztirantura. Hemen pausatu zen zoriona behiala, eta bio garrapatu gintuen lo, beste frekuentzia batean emititu zelako, edo ozeano urrunetan akaso. Utzian joana denaren kontzientziak kiskaltzen du oroimena. Bodegoietan, Markoz kanpo eroritako fruituak biltzen dabilenaren antzera. Ez bizitzea zen normalena, ez jaiotzea, ez hiltzea. Ez narras, ez oskol, ez abia, ez karraska. Ez bizitzea zen, gertazitekeen aukerarik mamiena, ez izatea. Eta istripu honen arbolatik jaitsi ginenok, argi printzak ostu nahian gabiltza egun, gauza gero eta txikiagoen artean, destinoaren aldiri dudazkoan, ohatze lerroak prest ditugula jaiogabeko aurrentzat. Eta azkenera etorrita, ustez hartuko gala, hoxe, Euriaz izeneko testua, hau da, landuran hasieran jarrian eukana, baina, keinu polita iritu zait, lehen irakurri maite zaitu dalako anereia euriaren zikloa eta presentzia handia du urak eta euriak eta itxasoak eta ibaiak ere bai, nire testuetan, eta, amaitu nahi izan dut baita ere euriarekin, eta honek ez dakit berresten duen, baina hori izaten duena azkeneko lanetan berriz ere lehenera buelta bat
hoxe, 50 urteko motxilagin, baina, hoxe, lehenera buelta bat edo, ez ote den ari ez dakite, irudipena izan lehike horire, tira. Orduan, hasiera horrekin erraz liteke, historia ez da borobila, zorionez, eta poesia ere ez, baina gauza askotan kiribil txamara bai. Orduan, euriaz. Euria izateko ikasi. Arnasa, lurrun, landura izan aurrena eta ohartu ez, barkatu. Landura zer den ez dizu eta saldu, ze batzuk segura asko. Orduan, lambroa edo lausoa, lurruna, geuna, hasi gonez berriro, euriaz. Euria izateko ikasi. Arnasa, lurrun, landura izan aurrena eta ohartu ez. Tanta baten baitan hasi eta tanta herri bateko tanta bilakatu ero. Oztua ala, onenean izatera etorri, edo mulko dardaratien tribuko odei xurisketan. Aire isilaren beso artean, astiro piriraka erori. Aur baten ilajean trabatu eta azkenean harridura espazio bat busti. Euria egiten bizi. Euria egiten bizi. Hauxe. Eta, zezango izo, nahikoa aguantatu nauzuela, eta hori eskartu. Nik poesiak, hemen apuntauta dokadan, azkeneko, zermoia, poesiak eskaini didala, bai ezagutzarako, eta emozio eta sentimentuen joskintzarako zerumuga emankorro bat, eta hori munduari edo bizitzari eskartuak diot. Eta badakit ala ere, lanak eta talentuak alegia, nahiko lan ez egiteak eta aski talentu izateak, ezarritako mugen kausaz, oina pausatu gabeko eremu ezin zabalagoak utziko ditu dala, beste askorentzako, eta datozela. Baina, hizkuntzaren ertz apartak jarri dizkit, eskura oparo, eta jende egiazale eta edergozearen unibertsoan barneratzeko giltzak ere eman dizkit, eta neude herrian parte sentitzeko ere bai. Beraz, ezin hobeto pagatuta nagoela, aitortu barut, nire munduaren zat atari minbera bat, eta ulerpide batzuk osatzeko aukera ere eman baitit poesiak. Orduan, honetxekin amaitu nahiko nuke. Eskarrik asko, eta